Kaixo, inkesta bat egiten ari gara. Zuk zer gozaltzen duzu? Nik oso ondo gozaltzen dut, oso importantea da. Hasteko, fruta edo zumo hartzen dut. Gero, tostada batzuk, eta kafesnea, eta batzutan jogurra ere bai. Gero, goizerdian, beste tentenpia bat egiten dut, fruta bat edo frutilorrak, eta tarteka pasteltxo bat, madalena bat edo, bakizu, asko gustatzen zait gozoa. Eta bazkaltzeko? Bazkaldu gutxi xamar jaten dut. Lekaleak, edo pasta, edo barazkiak, eta gainen arraina edo jaskoa, baina beti plantxan, grasari gabe. Asko afaltzen duzu? Ez, afari harina egiten dut. Entsalada bat, eta tortilla txiki bat, edo jogurra, fruta bat, gutxi. Oso ondo, eskerrik asko. Egunon, barkatu, zer moduz jaten dugun jakiteko inkesta bat egiten ari naiz. Erantzungo didazu galdera pare bat? Bai, bota. Zenbat otordu egiten dituzu egunero? Normalean 4, gosaria, bazkaria, merienda eta afaria. Zer jaten duzu bazkaltzeko? Bueno, niri potajeak asko gustatzen zaizkit. Lentejak, babarrunak, garbantzuak, beti jaten dut. Bigarrena, haragia, arraina, ez dakit, tokatzen dena. Postrerik jaten duzu? Badakizu, janari gozoak, azukredunak. Ez zaizkit gustatzen. Normalean ez dut postrerik jaten, batzuetan fruta bat edo... Eta arratsaldean, merindatzen duzu? Beti ez, batzuetan bokadilo txiki bat, urdaiazpikoa, gazta, baina txikia. Oso ondo, mila esker. Kaixo, begira, jateko ohiturak ezagutzeko inkesta bat dau. Galdera batzuk erantzungo dituzu, mesedez? Bale, benga, esan. Zer gozaltzen duzu normalean? Beti presaka ibiltzen naiz. Azkar gozaltzen dut, edo zein gauza. Kafe bat, galleta batzuk, oso gutxi. Eta gero, goizerdian edo? Bai, gero kafe txiki bat hartzen dut. Eta fruta bat, edo ogitarteko txiki bat. Arratsaldean ere beste fruta bat jaten dut. Eta bazkaria, zer bazkaltzen duzu? Barazki asko jaten ditut, entxaladak, eta haragi gutxi jaten dut. Normalean arraina. Haragi ez zait asko gustatzen. Alkoholik edaten duzu? Noizean behin ardo pixka bat, baina gutxi. Normalean ura. Ur asko edaten dut. Oso ondo. Eta afaldu? Oso ondo afaltzen dut. Gauean gozetuta egoten naiz. Hasteko zopa edo entxalada. Eta gero arrautzak tortillan edo revuelton. Gazta pixka bat eta fruta. Eta ohera joan aurretik, baso bat esne. Ederki, mila esker.